Lauaxetaren soinburua. Lauaxeta kalea zeharkatu eta Esteban Urkiaga, Lauaxeta olerkariaren soinburua aurkituko dugu. 20. mendeko olerkaririk ospetsuenetakoa da bera. 1905ko abuztuaren 3an jaio zen, Laukizen. Familia Mungiara etorri zen bizitzera, eta bertan igaro zuen umezaroa eta gaztaroa. Etxea hartu zuten Lauaizeta izeneko lekuan, eta etxea bera ere ala zegoen, Lauaizeetara zabalik. Horregatik hartu zuen Esteban Urkiagak Lauaxeta goiti izena. Euskal Pizkundea taldearen sorreran parte hartu zuen eta ondoren bertan aritu zen lanean. Euskal olerkaririk onentsuenetakoa da, eta bere lanak eragin handia izan du ondorengo euskal olerkigintza guztian. Bere lanen artean aipagarriak dira, Bide Barrixak eta Arrats Beran. Bere lanak ikerle askoren aztergai dira gaur egun, eta euskal kantari ezagunek musika jarri eta kantatu egin dituzte bere olerkiak. Euskal politikagintzan buru belarri sartu zen EAJ-aren aldeko hitzaldi asko eginez eta gerra zibila piztu zenean euskal gobernuan aritu zen. Kondorlekioaren bombardaketaren ondoren, Gernika birrindua erakusten ari zela, atxilo hartu eta 1937ko ekainaren 26an fusilatu egin zuten Gasteizen. Mungiako Berteizko kanposantuan dago lurperatuta. Torrebilan dago ikusgai, Lauaxeta olerkariari eskainitako erakusketa iraunkorra, eta bertan aurkituko dute jakinmina asetzeko modua olerkaria hobeki ezagutu nahi dutenek.